Betidanik fizika esperimentazioan oinarritu da. Eta esperimentuetan oinarrituta teoriak garatu dira eredu sinpleei jarraituz. Baina azken hamarkadetan, konputazio munduan eta informatikan egon diren aurrera pasuei esker, fizika egiteko beste modu berri bat sortu da. Eta hori da fizika konputazionala. Fizika konputazionalean, ordenagailuak erabiltzen ditugu sistema handi eta konplexuak simulatzeko. Zer dira sistema handi eta konplexuak? Adibidez izan daitezke galaxiak, edo izan daiteke material bat joiez eta elektroiez osatuta dagoena. Orduan, laborategi moduan erabiltzen ditugu guk ordenagailuak. Fizika konputazionala ez da mugatzen beste pertsona batek laborategi batean egindako esperimentu bat azaltzera. Fizika konputazionala teoria eta esperimentuaren artean, hiruren artean, harremana dago eta elkarri lagundu diezaiokete. Adibidez, ordenagailu erabili dezakegu laborategi moduan simulatzeko esperimentu bat oso baldintza berezietan. Eta gero esperimentuarekin konparatuta, erabili ditugun teorien zilegitasuna frogatu dezakegu. Behin teoria horien balidagarritasuna frogatu dugula, simulazio bat egin dezakegu materialen propietateak aurrezatuko. Eta horrek lagundu ditzake fizikari esperimentalak propietate horiek laborategian bilatzen. Fizika modernoa hasi zenetik, esperimentalki materialen propietateak neurtzeko erabili dira zunda moduan eguin luzera desberdineko erradiazioa edo partikulak. Orduan, esperimentu horiek ulertzeko, ezinbestekoa da ulertzea teorikoki nola interakzionatzen duten partikulak eta materia. Eta horretarako, lehen printzipioetako kalkuluetan edo abinitio kalkuluetan oinarritutako algoritmoak erabiltzen ditugu. Zer dira lehen printzipioetako kalkuluak? Horiek dira parametro aske gabeko kalkuluak, hau da, nahikoa da jakitea gure materiala osatzen duten joien posizioa eta karga, eta mekanika kuantikoarekin eta elektromagnetismoarekin